Agur bero bat berriro ikusentzuleok, Galiziatik gaur Koruñan gara, Koruñako 3. Bandera dugu jokoan, lehen jardunaldia gaur, bihar goizeko 11:00 hasita gure saioa, 11:40 minututan, 12 gutxi inguruan hasiko da emakumeen estropada, eta gero gizonena, bi egunetako denborak batuta, izango da jaun Andreok sailkapen nagusia banderari begira, eta orain horrezko txanda, zer esan behar dugu ba, ikusgarria, interes ikaragarria sortzen duen horietarikoa, eta gainera Urdaiberen erreferentziarekin. Azkar ikusiko dugu lehenengo luzean, ea Bermeotarrekin konparaketa hori zer moduz doan, Bermeotarrek txanda irabazi bai, baina zenbateko segundu hobekuntza izan duten gaur, hori ere, oraindik ez gaude azaltzeko moduan, ez da? Baina alasai, berehala jakingo dugu hori. Eta gogoratu sailkapenean horiok 46 puntu dituela, altxor ederra, lau estropada jokatu eta gero, bigarren Hondarribia 39rekin, Santurtzi eta Zierbena gero 38rekin. Eta gogoratu 46 puntu, horiok bai, baina bi garaipen, Hondarribiak bat, Santurtzik bat. Hemen bien bitartean aurreko txandan eginiko lana, irudirik aipagarrienak, Bermeotarren garaipena, ikusi dugune batez Eneko Bilbao Azerre Xamar, Arrika Botador, eta Palazuelos nola joan den animatzera edo lasaitzera. Datu bat emate aldera, Mikel. Lekeition, igandean, Santurtzik irabazi zuenak, San Pedro Lekitxarra Astilero hor irukote, beko irukote horretako lehenbiziko treneruari 51 segundo atera zizkion bandera irabazi zuenak. Badakit kontuak baino ez direla. Urdaibai gaur, San Pedrori 50. Esan nahi nuke, iruditzen zait, Urdaibai gaur banderarik irabazten ez badu ere, bueno, denbora oso ona eta irabazten duenak ez diola denbora gehiegi aterako. Ez zait iruditzen, 10 segundu baino gehiago esate baterako, atera dizkunen. Beste erabatera esan da, seguruenik gaurkoaren saria izango dela bihar horrezko txandan aritzeko posibilitatea. Hori batetik eta bestetik, Urdaibai on bat ikusi dugula, benetako ona, Donostiarra itsasoan dabilen bezala 10 segundu ateratzea, oso aipagarri iruditzen zait. Bestea, hemen banderak arratsalde osoan lehenbiziko aldiz, begira nola ikusten ditugun, banderak begira erorita nola dauden, argi eta garbi, haizeak arratsalde osoan zehar, joera hori izan da, beherantz egitea, eta hori ikusten. Behar bada arratsalde osoko girorik leunena, oraintxe izango dugu. Bueno, hor dira hori jotarrak prest, atzerapen txiki bat, hain zuzen teknikariak, Hondarribiaren GPS-a aldatzen ari dirako, aldatu dute jadanik. Aldatu dute, seinalea ez omentzen behar bezala iristen, eta erne teknikarien ontzia eta baita aldaketa azkar asko egin ere. Bueno, eta beste aldetik, estropada garrantzitsua jokoan, bigarren mailako ligei dagokienez, Plentzian alde batetik, Euskaldunak eta Kalte Abriarrak, eta Galiziarrak, hemen, Galiziako ligan, bigarren mailan, Apobrado Karamilalen dute estropada, eta alde neurrian joango gara, informazio hori zuen garatzen. Horre treneru mordoa daude, Bai. Ares ondo hasi zela, baina... Begira, Areseko 22 puntu ditu, Bekosek 19, Tiranek 18, eta Beirak 17. Ares, hasiera honetan behintzat, indartsu, eta momentuz, lan erdia egin dute, eta 6:34 Samerto Lameuk eta Aresek 6:34, eta 6:35 Mekos eta Tiran, datuak ikusita, denborak ikusita argi dago, 6 luze eta 5 diabogetako estropada dutela. Bueno, guazen gure horrezko txandarekin hemen, eta epaileak ontziak kokatzen ari dira. Argi, Hondarribia aurrera eta preste hongo dira. Bai, azkar asko gainera, txukun. Oraintxe. Semaforo keñukaria, bandera txuria goian. Egatzeraka inor baden. Semafora gor, berde! Bai, oraintxe. Berdea! Lehenbiziko bala, berdin, laurek ere. Abiatu dira balaurak. Ea bat, ze moduz moldatzen dire.
Lehen Hori kaletik atera hori laurak Santurtzi. ere. Zierbenak irtera ona? Momentuz, Zierbena eta Orio branka aurretik sartuta. Eta Laurak segundu bakar batean, Donostiarraren denboran eta Urdaibei segundo batera hasierako txampan, gero eman dio vuelta. Bai, Bermeoko Donostiarra taldea. oso azkar joan da kanpora. Bueno, aurkezpenen garaia, Iker Zabalaren sotera hor da, besteak beste bera, aurreko astean atxedena hartu, bigarren egunean, garaipenaren egunean, gaur barruan da, eta Fernando Ruiz, Zierbenatik fitxatutako Castroko semea ere bai, titularra da gaur. Lekeition bandera irabazi zuen treneroarekin alderatuta, 3 aldaketa, 3. tostan, Mikel, zuk izan da bezala, Fernando Ruiz, Javi Polo, geratu da gaur lehorrean, eta estriborrean 5. Iker Zabala eta Gorka Arostegi sartu dira, 5. eta 6. tostetan, urrenez urren, eta lehorrean, Efren Sánchez eta Moises González geratu dira. Andoni Gartzia, lekuz mugitu. Ederra doa hau ere, segundu pare bat, Zierbenak Santurtziri, eta goazen orain Oriotarrekin, Salsamendik ere egin ditu mugimendu batzuk. Eta behar bada ipagarriena, gaur goren mailan TK Ligan lehenbiziko estropada jokatzen, Antoni Campos ari da, bigarren tostan ikusten dugu, hor normalki Martxel Aldea ikusten dugu, bestetik Jai Josu Ostolaza, Aginagarrak, eta hor Ibai González lehenbiziko aldiz, 4. tostan, ari da arraunean, eta gero estriborrean ere, mugimendua. Kepa Izagirre Aiarra espaldara ekarri du, eta Alexander Esteban 4. tostan sartuta. Notaziotarako ere Bai. badagoela gaia. Hori bestea, horren inguruan, plantilla justua eta hori bat bestea, aldaketak 3-4 ari da egiten, Jon Salsamendi. Bueno, eta guazen Zierbenarekin. Zierbenak esan daiteke nolabait idea bat baduela larunbatetarako eta beste bat igandetarako, ez? Hori da, eta horren arabera, beste patroia ere aldatzen du, Borja Gomez doa gaur patroi, eta Borja patrontzan dabilenean, ez urdura, gaur ikusten dugun talde hause izaten da. Estriborrean esate baterako gaur Asier Hernandez ari da, aurrekalari Raul Gartzia, eta baborrean Bermejo, Mazta tostan, eta Jaime Deaz, 5. tostan. Bai, hor Daniel González, Francisco Montes eta Rios izango lirateke gaur atxeden hartutako gizona ipagarri. Bueno, eta Hondarribiari buruz, beste horren beste, baita ere aldaketa batzuk egin dituela, eta gizon garrantzitsu pare bat edo, 3 bat kanpoan direla besteak beste Castrillon, gaur kanpoan utzi du, atxedena eman dio, eta berriz zagartzazu da estriborrean hanketik. Hori da, mugimenduak antzematen ditugu Hondarribian, gaur esate baterako Bikendi Altza, Manes Aldai, eta Julen Castrillon lehorrean, eta Inigo Zagartzazu estriborrankera bueltatu. 5. tostan, estriborrean Jon Lizarraldeari da, eta baborrean berriz Xabi Velasco eta Gorka Egiazu. Eskerrak ez dugula etxea jokoan jarri, hor eskontxandako Laurak, Donostiarra eta Urdaibiren denborak hobetzen ari direlako, jaun Andreo. Nik zer esan dut, irabazleak 10 Urdaibai ez da. Lehenbizikoan 5 galduta. Eskerrak. Leunaldiare izango du, iruditzen Seguro asko bai. Bueno, eta Oriok buru hartu du, eta Zierbana gaur burrukarako, aurreko egunetan ere hortzak ez duten, Orezko txandako 4 ontzioien artean, banderarik irabazi gabekoa aurtengo ligasieran, Zierbena bera da. Bai, baina Zierbena badabil. Eta oraindik ere, jendeak esaten du, baina Zierbena bai, aurra bestea. Betiko gorazten dut. Pasaden irailean, Kontxan antxezela. Eta ez zuela irabazi, datu ez dakiz zenbat eguneneko izan ziren. Segundu baina batetik bera. segundu diren bat edo. Bai. Bueno, momentuz, Santurtzik treneru bat galdu duela. Eta badirudi hori hel daitekeela aurretik. Hala ere, Santurtzi, Donostiarra eta Urdaibei baino, beste traineru bat bizkorrago, 3 segundu bizkorrago. Ziabogan, 4:49 markatu dute Donostiarrak eta Urdaibai. Olatua hor, garbi ikusten da nondik sartzen den. 4. kaletik lehenbiziko erabiltzen. 4:54, Zabaletik, Zierbena. Bai, Zierbena bai. Jandio tosta pare bat Hondarribiak hor, eta nik uste Santurtzik ere bai. Beno, ea orain poparean.
Oriok lau berrogeita hamalau, Zierbena lau berrogeita hamabost, Hondarribiak lau berrogeita hamasei, Santurtzik lau berrogeita hamazazpi, eta gero Donostiarrak eta Urdaibaik lau eta berrogeita hemeretzi. Olatuak gauzatzen den bezala. Mikel, hor garbi ikusten dugu, baborranketik nola sartzen den. Lanetako bat, treneruak gogortzea. Horrek golpe handirik ez, baina treneruari zehazkaren antzeko mugimendua eragiten dio, eta trenerua gogortuta ekartzea, igeltzero bat etorri eta bere nivela jarri eta erdiko gurgulea ez mugitzeko moduan, hori funtsezko hori izaten. Hondarribia orain, 2 segundura kokatu da, hor dugu Ziagoako denbora sorta, eta maniobra ostean Oriok, Hondarribiri 2, Santurtzi 2 eta Zierbena 3. Emateko eta emateko. Azpik hori gorka dugu. Gorka Aranberri. Ola larga. Izan du, pasaden astean Santurtzik hartu zuen mota horretako olatu. Periodo handia dago, eta hor dago giltza. Bueno, begira orain datuak pixka bat aldatzen ari dira. Oriok, Santurtzi eta Hondarribiri 4, Urdaibai eta Zierbena 5, Donostiarra 7 estropada puntu honetan. Ze aldaketa, Ziaboga egin ostean. Argi dagoeneko 5 segundo, Hondarribia eta Zierbenari. Nik 4 kokatzen dut, soka eteten den unea. Eta hau dagoeneko bada zerbait baino gehiago ere bada hau, Eta Urdaibai galdu duela kanporantz, baina barrurantz ez, Barrura oso ondo. Santurtzi ere, lehen luzearen bukaera hortan, hasieran baino hobeto. Eta orain maniobra ostean ere, ematen du eusten. Behar bada Lujanbiok, negu honetan beste zailtasun batzuk izango zituen egokitzeko eta baina poparian, hor sena azaldu behar denean, lehenko astean ikusi genuen zerbait eta gaur ere gaizki ez da bil orain. Ez da gutxia horik ere, Zierbenarekin eta Hondarribiarekin alderatuta, hortxe dator. Gero Lujanbioren inguruan, aste honetan berak esan du, geuk ere komentatutakoa. Ez dugu orain deskubrituko Lujanbio, baina zer aldatu da. Niretat ez hainbeste, lehorrean egon dela eta azken urteetan ez dela aritu. Hori baino gehiago treneruak aldatu dira. Eta erraminta oso ezberdina da. Berak esan du, garai bateko fontan horien zera datorkiola, ez da? Eta patroiek eta diotenez oso azkarra bai, oso txoroa bai, eta batzutan olatuan doanean ez sentitzeko moduan. Alegia beste erraminta bat, eta hor ere, egokitze fase bat behar du. Patroirik onenak ere bai, Lujanbiok ere bai, noski. Begira, Santurtzi. Orio eta Santurtziren artean 4, Zierbena pixkat errekuperatu da. Eta Zierbena Urdaibaik eginiko denbora markatzen ari da, eta Hondarribia segundo bat gehiago. Hau da, orantxe bertan bukatuko baditze estropada, Hondarribia joango litzateke bihar bigarren txandara. Iragarpenak, bihar bigarren txandakoak, hobeak, izan daitezkela edo, hori, ondorio azkarra dira. Haize indartsuagoa izango dela, ordubietatik goizak aurrera gertuago, lehenago baino. Nola nahi ere eta itiruditzen, inork bigarren txandan joan eduenek, hemen dabiltzan laurak. Orio eta Santurtziren artean 5, eta Urdaibiren kokapela orain bigarrena izango litzateke Orioren atzetik. Eta 5 segunduan, Orain, Urdaibai Orioren abiaduran etorri da bigarren luzean. 9:42 markatu dute Bermeokoek, lan erditan. Abantaila oso ona Oriorena. Oso abantaila ederra du. Ea Ziaboak. Ernez Zierbena bera, errekuperatzen ari ote den iruditu zait, Zierbena bigarren? Bai, maniobra zabalagoa, Lujanbio eta Santurtziarena. Ateratzen Zierbena. Irten Zierbena aurretik, eta Hondarribia ez da urruti. Hor segundoren bate du beste galdu du soterak, nire ustez. Oriok 9:26, Santurtzik 9:42,
Urdaibaik eginiko denbora da hori, eta Zierbenarentzat ere 9:42. Hondarribiak 9:44. Donostiarra markatutakoa 9:47. Bi traineru. Oriok txanda honetako aurkari zuzeni eta baita ere aurreko txandan irabazle izandako Urdaibairi. Eta orain Oriok gainera arrauna asentatzeko aukera. Oriok. Eta zer den, berriro ere Ziaboga hartu eta Urdaibairi Oriok segundo bat. Hor, 5 minutuan, erreferentzia GPS-ak 5 markatzen zituen, buelta hartu eta segituan bat gehiago. Nire ustez hori, giroarena. Alegiara, leunaldiarena, aizearen. Ziabogak ikusita hemen, denboreak ikusten ari gara, tartean, hor bigarren Ziaboga Montelena San Pedro. Oriok, bi traineru Santurtzi eta Zierbenari, Urdaibai ere, sailkapeneko bigarren postuan litzateke une honetan, hor burrukan behintzat bai, Santurtzi eta Zierbenarekin. Bizkor zara, baldugu protagonista bat. Eneko Bilbao, bueno, zoriona. Eskerrik asko. Zenbaterainoko gogoa zegoen gaur bezalako estropada hon bat egiteko? Ba, asko, ez. Aurreko aste bizek ikusit eta gero, gogo askokin, Galizi. Eta gure referentziei begira, une honetan, ez dakit Mikel, zeuek esango didazue, baina Urdaibai bigarren alitzateke? Santurtzirekin batera. Bueno, igual da. Santurtzirekin batera, edertu. Bai, bizarko helburu horrezko txandan notie eta alik eta estropadan hobien nahi txio. Nola zaudete taldean? Oso pozik. Gustora eta, estropadan arrankera erundun aurranko irugaz gustora, eskan duzin apurete galdu du arrankeria, oso gustora. Eskerrik asko Eneko Bilbao gelditzarren eta zoriona. Zuri, eskerrik asko. Bueno, orain Santurtzi izango litzate bigarren, eta gero Urdaibai, Hondarribia eta Zierbena 7 segundura. Harrigarria, Orio bi traineruko errentaren jabe, 12 minutuko lana egin eta gero. Asko da. Zuri. Eta ligari begira, gaurko puntuak bai, garrantzitsua noski. Sakura. Baina, horrela bada, banderari begira, bai. bihar arte, zain egon behar, baina ez dira txarrak, 6 segundu. Zierbena pixka bat erori da orain, Liga orain, behin-behineko sailkapenean, lehen bi postutatik atzera horrela legoke. Bueno, baina, hau, badakigu zer den. Hau, ia jolas bat bezala da. Balio duena bukaerakoa da. 35 paladan, Orio kanpora. Hondarribi zerbait errekuperatu da, Orain, sailkapenean, Orio, Santurtzi 5-era, gero Urdaibai Hondarribi Zierbena 8-era, baina Hondarribi ematen du pixka bat errekuperatzen ari dela. Hor, Hondarribiari, 37 palada hartu dizkionik, Orio 35, Soterari, Santurtziri 35. Estropada puntu honetan orain, hor eskotxaldatik kanpo genuke Urdaibai, lehen ere hori gertatu da, eta gero bueltan, hor errekuperatu egin da. Errekuperatu nahiko garbi gainera. Une honetan, Orio eta Urdaibairen artean, 10 segundo daude. Eta 10 segundo horietatik denak, Orio kanporantz atera dizkio. Konklusioa ondorioa, nire ustez garbi. Haizeak egin duen beheraldiaren ondorio. Ea ba. Santurtzi ematen du egonkortu nahian edo dabilela hor bigarren postuan. Eta Orio nagusi da. Eta orain Santurtzi ikusita, eta Santurtzi aipatuta, 2 urtetan, igo, beko mailatik, kae bat mailatik gora, eta hor askotan bai, fitxaketa bai. Batetik, fitxatzeko modua behar da, baina gero bestetik, nor fitxatu jakin egin behar da. Jendea erakartzeko gaitasuna ere bai, denek ez daukate berdina. Eta gero, treneruan jarri, eta trenerua azkar, ibilarazi, jendea estutu, atera, argi. Dudari gabe. Zabalak erakutsi duela zerbait, Santurtzin ari denez geroztik. Bi Zabala dagoeneko top mailako goi mailako prestatzaile bat, dudari gabe. Ziaboga. 14:48 Oriok. Baitzekiari gabekoa, Ziaboga.
Urdaibei baino 12 bizkorrago, aurreko kronoa kontuan hartuta. Santurtzi ia 6ra, Hondarribi 9ra, Zierbena 10ra, irteeran ere horrela, baina nahiko parekaturik. Eta begira datuak. Oriok azken ziabogan 14:48, Santurtzik 14:54, Hondarribiak 14:57, Zierbenak 14:58, Urdaibai 15:00. Bosgarren alitzateke hor. Ega horrein, hor gorkak entzun dugu, Vaporearen olatu esanez, hor zerbait izango da. Ez daude baontzik gehiegi, baina horixe esan du. Han kanpoan ikusten den Vapore bakarra, ligako agintariena da. Hor olatua bada, Olatu luze hori, begira, hor datorren hori. Baina zikina ere bai pixka bat. Bueno, datu bat bizkor, gaurko estropada Galiziako ligari dagokionez. Ares nagusi, bigarren beira 4 segundora. Koska, Bueno, ez, Bekos ere bai, agertzen da, eunerekoak bien artean. Bekos, gero Zamertolameu, gero Tiran laugarren. Gestea, behin jetxita gero, bai, baina igotzea zezaila den Ibon Tiran entzate, Galiziako ligan laugarren. Eta hor, Tiran eta Meira, hainbat urte eta gero berriro Galiziako ligan, elkarrein bokoka, herri bereko bitreneru, zer den? Santurtzi laura. Santurtzi. Poparian, brankaz baino, hobeto, ez? Bai, hala ematen du, lehen... Ez zarrokeri handirekin, eta orain Urdaibai, Zierbena baino bat bizkorra. Behin-behineko sailkapena, Orio Santurtzi, Hondarribia, Urdaibai, Zierbena, eta gero Donostiarra. Nola nahi ere, gaur diferentziak, Santurtzi eusten, baina Oriok Hondarribiari 10, Zierbenari 12, gaurko itxaso lehun honekin, diferentzia, aintzat hartzeko moduko iruditzen zait. Hemen, Riazor Orzaneko estropaderemo honetan, 3. edizio hau kontuan hartuz, orain artean ikusi ditugun baldintzarik onenak gaurkoak. Santurtzi eusten, Eusten eta jotzen da. Ziabogan 5 atzerapena zuen Orioren atzetik. Orain laura dago. Beraz, zati honetan, parean datoz eta segundu bat diskorrago Santurtzi. 5. estropada hau dugu aurtengoa, Teka Liga honetan, Eskola Ligan, eta nire ustez, iruditan ikusten ditugun bi treneroek eman dituzte, erakustandiak. Estrenekoan, erlojupekoan Orio, eta niretzat igandean Lekeition soterak emandakoa, etzen Oriorena, baina maila gutxiagoko erakustaldua izan, Bazen hori jotarrekin! Hondarribia barrura ere besten erreferentzia. Minutu terdia, gorkak abisua garbi. 2 segundura Santurtzi. Bueno, gaurko puntu baraketari begira iruditzen zait ontzi bat badela, falta dire 380 metro hauetan, baina banderari begira, errekuperatutako segundu horiek aipagarriak, oso aipagarria dira. 6 aurretik ere ibili da Orio, Santurtzirekin. Eta bukaeran. Hondarribia 10-era, gero Urdaibai litzateke 13 aurreko txandako garaia, eta Zierbena 14-15 dabil. Santurtzi lehen karetik ari da, Orio bigarrenetik, aurreko txandan Urdaibaik lehenengotik irabazi du, eta Ibonek lehen gogoratu bezala, bai emakumeetan Oriok eta lehen txandan hemen gizonezkoetan Ondarroa lehen kaletik saio ona. Laurak bere kaletik sartuko dira, Mikel. Bai. Euntziko di Orio. Metroetan, egindako metroetan. Gaurko 12 puntuak. Ez da diferentzia handirik izango gaur metroetan. 58 puntura joango da Orio. Bigarren gora, bai. Orain olaturen bat igual hartu du, hor barruan, Hor treneri bat baino gehiago da. Treneri bat baino gehiago da. Hor da Orio! Bai Orio! 19:28, marka berria hemen. Bigarren Santurtzi. 19:22. Orain Hondarribia.
11 segundu gehiago, 19:29, Hondarribia Urdaibaien aurretik. Zierbena bosgarren, ez da? Eta Zierbena atzetik. Laugarren Urdaibai, 19:42, Zierbena bosgarren, 19:44. Eta hemen da Orio. Momentuz, bi bandera ditu, baina jokatutako 5 estropada hauetatik, 3 azkarrena izan da. Eta beste bietan, bigarrena. Ikeragarri azkar dabilela alegia treneru hau. Eta aldaketak eginda. Eta hori beste seinale oso ona. Beste seinale oso ona hori. Hondarribiak horra iruditan azkeneko luzean eutxi dio, baina ordurako tarte irekita Oriok bezala Santurtzik. Santurtzi 4 segundu eta 10 gehiago erabilita bigarren, Hondarribia 11 segundora, Urdaibai 14. Bueno, hau behar bada asko esatea da, baina pentsa daiteke banderari begira bi egunetako denbora kontuan hartuta, baldintza aldaketa izugarri bat espadago bandera Orio eta Santurtziren artean egon daitekela, Ibon. Bi horien artean, bai, behintzat, baina nik hemen Galizian hainbeste gauza ikusita. Noski, baldintza gaurko tankerako baldintzekin. Gaurko tankerako. Bihar haizea iragarrita dago, gaur baina handiagoa. Gaurko tankerako baldintzekin. Bueno, nahi bada Hondarribia 11, baina Urdaibai eta Zierbena 15-16 gehiegi iristen diot Orio azkarronen aurrean eta dudari gabe Santurtzi bai. Santurtzik ere estropa harrigarri egin du, Osona, 19:27 eta 68 estropada eremuko marka berria, Oriok hemen lorturikoa, aurreko Urdaibirena zen 20 eta 28. Eta Santurtzik 19:31 bigarren, hirugarren Hondarribia 19:29, Urdaibaik 19 eta 42. Bermeotarrek bai lortu dute estreineko ez, lehen egunean horrela aritu zirelako Bilbon errojupekoa, baina arituko dira bai orezko txandan. Bosgarren Zierbena 19:44, zergarren Donostiarra, gero Kabo eta Ondarroa. Eta azken lautokitan Kaiku, San Pedro, Astillero eta Lekitxarra. Eta zelkapen nagusia horrela da, Oriok bi bandera, 3 jardunalditan azkarrena izan da. Baina banderak momentuz bi 58 punturekin. Santurtzik 59, Hondarribiak 59, Zierbena 56, gero Donostiarra eta 6garren Urdaibai. Urdaibai eta Orioren artean 20 puntu. 20 puntu. Zulo handia. Zuloa da, bai, zuloa da. Orio eta Urdaibairekin 20 eta Santurtzi eta Hondarribiari 9, Hori ere pixkanaka, batartea zabaltzen ari da. Eta hor, denak izango dira gustora, baina bigarren txostan ikusten dugun debutaria zer den, Andoni Camposentzat. Gaur ETK Ligan lehenbiziko estropada jokatu, eta irabazi Getarian ibilitak, kae bat Ligan eta abar, eta mutilarentzat ere esatean, Oriorekin koren mailan estropada bat jokatu, eta irabazi egin dira. Asko balio du. Bueno, estropada benetan babitsua hemen, epaileak denborak eta zuzentzen ari dira, baina 4-0-6 joan da orain diferentzia, lehen 4 eta 20 bat uste dut zirela, 4 segundo eta 6 eunen banderari begira Orio eta Santurtziren arteko diferentzia. Eta Orio sendo bat ikusi dugu gaur hemen Koruñako uretan. Oso sendo. Liga guztian zehar horixe ari da, erakusten 5 estropadetatik 3 irabazi, eta beste bietan bigarren izan da. Ligak badakigu erregulartasuna saritzen duela, eta atarikoan esan dugu. Nolabait ere Galiziatik itzuli zai egon behar izaten dugula helburuak eta gauza finkatzeko, nik uste dut dagoeneko Orion, Liga helburu bezala, burutik behintzat, ez dakit esan, horrela esango duten, baina burutik pasatzen hasia izango dutela, zalantzarik ez du. Izango ez da ba. Orion duen palmarez handi horretan hau falta da, eta begira ze falta den, eta begira ze baldintza dauden. Emakume eta gizonetan etor daiteke aurten, estreineko aldiz, Liga garaipena Orioko herriarentzat. Esan nahi nuen, Mikel, askotan hori berbalizatzea eta esatea kosta egiten dela, entrenatzaileak eta mutilei behar bada presio erantzi bat jartzeko, zuzendaritzak eta abar, baina 5 jardunaldiren ondoren, 3 irabazi, 2 bigarren posturekin, hau Orioren urtea izan daiteke. Momentuz izaten ari da. Bai, horixe. Bueno, eta patroien zelkapenean,
Goi-goian Arkaitz Diaz dugu. Epaimaian txanden arteko datuak gurutzatzen ari dira. Eta ea datuak errepasatzeko moduan garen. Hor da, Borja Rodrigo, ligako presidente jauna, Arkaitz Diaz izaria ematen gaur zelaiari. Ondarrutarren patroi mutikoarari 3 puntu eman dizkiote, Etxegoieni 2, San Pedrokoarentzat, eta Arkaitz Diazek beste bat bildu du. Eta Arkaitz Diazek 8 puntu lidertzat da. Eta zelkapen nagusia, Eusko Label ligan, Oriok 48. Hemen aurrez patroiekin ari ginen, eta patroien zelkapen nagusian Arkaitz Diazen atzetik Iñaki Goikoetxea da, Genaro Zelai ere 5ekin, haze poza izango duen, Ereko Bilok 3, Borja Gomezek 3, Karpinterok 2 eta Etxegoienek ere 2. Eta zelkapen nagusira etorrita, bigarren postuan berdindurik dira Santurtzi eta Hondarribia, eta bi dute garaipen bat, banderetan, baina postu begira, Santurtzi aurretik kokatu dute, eta Zierbenak 46. 9 puntu Oriok bigarren tokian diren Santurtzi eta Hondarribiari, eta 12 puntu Zierbenari. Asko da, Bai, 5. jarduna dirako. Gero badakigu ere, hor talde asko daudela, eta galtzeko ere arriskuak egun batean bi egunetan asko galdu daitezkela. Baina, Orio pixkanaka, zuloa zabaltzen ari da. Eta luzeak aztertzen baditugu, lehenengoan Orio azkarren, Zierbena eta Hondarribi gero, Santurtzi 4. Bigarrengoan, Poparian Orio azkarren, baina Urdaibai iaia gainean, 6 egunen besterik ez, Santurtzi 2, gero Hondarroa eta Zierbena. 3. Brankas Oriok Santurtziri 76 eguneneko, segundo bat Hondarribiri, Zierbenari 4, Urdaibairi 6, eta azken luzean azkarrena Santurtzi izan da. 47, segundu luze bat, ia 2 Oriori, 4 Hondarribiri, eta 5 Urdaibairi. Bueno, ez da zerri izango Iker Zabala bera ere, Ez, besteak beste. Hau erdi txantxetan edo esan genion balengon bandera irabazita. Iker, kanpoan geratu beharrote du gaurten, treneru ebiltzeko. Eta justuak geratuko naiz. Baina gaur barruan, eta hor ikusten dena da, trenerua azkar da bilela. Eta trenerua martxan dagoela, eta 2-3 aldaketa egin, eta kruzero abiadura, gurutzontzi abiadura azkarra dela. Gero, entrenatzaile guztiek, eta behar da estropada bat edo beste aukeratzen dutenean, orduan bai, beraien ustez, trenerurik azkarrena osatzen duten kasu honetan mutileak hartu, eta hor saiatuko dira, estutzen noski. Baina hemen 13 titular eta hori joan zen, hemen ligan goran ibiltzeko, 15-16 estropalari gutxienean behar dira. Ordua pospozik, Gorka Aranberri, 12 puntu hobek ez dira ez. Bakalak ez dira ez kareleti botatzeko modukoak, begira, bezarka da Rodrigo jaunari, eta elastikoa berarentzat oso lider sendoa baita hori jo. 48 puntu, 3 aldiz azkarrenak eta beste 2 egunetan, bigarren. Erregulartasuna hori da. Eta erregulartasunaren saria, liga izaten da koroa. Eta orain artean, hori xerakusten, sendotasuna. Eta bestea, hori horren inguruan, urte hasieran, guk eronek esan genuen, bloke egiteko 15-16 mutilekin aritu zela, baina hor ikusten da, Jon Saltzamendik, aldaketak egin eta aldaketak egin esasmatzeko modua ere egin duela, eta hortik, iruditan ikusten dugun, sailkapen nagusi hau. 48 punturekin, zuloak zabaltzen eta bestea, goikoa aztertuta, bekoa ere begira, Lekitxarra eta San Pedro parekatuta, eta Astillero 3 puntura baino ez. 3 puntura baino ez, baina horre puntuak ero oso garesti daude, normalean 3 treneru horien artean beste trenerurik, beste otzirik sartzen ez dalako, 3 puntu hor bada eta ez da, biak. Hemen Orion beste ikusten duguna da, hankeko lanetan, egonkortzen, estriborrean, Imanol Garmendia, eta horrean, Joritz Etxeberria,
Jorei Etxeberriak pasaren urtean estropa dezente jokatu zituen, zerak ere bai, Imanol Garmendiak, bueno, nazioarteko estropadetan aurki mugikorrean, maila gorenean aritutako mutila da, iaz egin zuen, tostako arraunketan, bueno, horre jauzia, erabaki hori hartuta eta zalantzarik gabe, horre errendimendu oso ona ematen ari da, eta hori otarren inguruan esan, beste aldaketa Baborrean gaur galdiz joan dela 3. tostan, 4. Ibai González, aurten lehenbiziko urtea du, honek Nafarra bera, orain arte Pasai San Pedron aritutakoa, eta Bilbon, estrenekoan 3. tostan ikusi genuen, 5. ere bai, 5. jokatu ditu, Leandro Salbañok estropadari gehienak, eta gaur Gonzálezek 4. tostan egin du arraunean. Bueno, Ibon, eta Galiziako lankidek amaitu dutenez, badugu aukera entrevistekin hasteko, ikusentzuleok, bentsa dugu Arostegi jauna, Oriotarren ordezkaria, benetan egun ederra zuentzat, bai emakumeentzat eta baita ere gizonezkoentzat, zorionak. Bai, eskerrik asko, bai. Bai, eguna bikaina, ez? Nesketan aurrena, mutiletan aurrena, KEB Ligan Orio bandera. Baita ere. Gaur Andoni Kanboxe debutatu du, lehenguaz denen unesan, Kepa Orteiek bai, gaur barrun, egia zan berriak, hobeak ezin dira izan gaurkoan. Sendotasun izugarri ari zaret erakusten, 3 garaipen, gaur bandera ez, bideratuta dago, 4 segundu, ez da ikaragarria, baina aldekoa beti ona, traineru bat bada zerbait, lan asko egin behar da hori lortzeko, eta gero aipatu behar da, irabazi ez duzuenean, bigarrenak izan zaretela gizonezkoetan, eta hori ikaragarria da. Bai, baina arte ematen egin errendimendua hori da hitza, ikaragarria da, ni usten dut mundu guztia harrituta gatzen nahi dela, baina, bueno, zate genuen, sentazio hona dauzkate mutilak, entrenamenduetan beti guztua atzen dira, trainerua eskardoa, eta, bueno, arte erakusten ari da, ez? Bandera ibila baindikan asko da, jokatzeko, 4 segundu asko ez da, gutxi da, bihar gaina ematen du aize asko ongo dela, txanden arteko haber ze aldaketa dauden edo ez dauden, estropa hona inberda bandera nahi bada, nesketan ere berdin, 5 segundutxo, arraun lagunakei, orduan bandera behira baindikan lan asko dago egiteko, baina, bueno, pozgarriena da, bueno, trainerua bai nesketan, bai mutiletan, ematen ari den errendimendua, zoragarri gabiltza, oso gustoa, eta, bueno, horrei heltzia ez, esaten du, gora bera asko daitezke, traineru asko daude maila hundian, oaindikan neozen momentan salto eman gutena, gaur Urdaibaik ja baita ere estropa polita egin du, behar bada iziak etxida pixka bat 3. txandako, eta, bueno, eranka lurrean eta pausoz pauso. Oso ondo, eskerrik asko, disfrutatu. Vale, eskerrik asko, Mikel. Gozatzeko moduko data, ederki, bihar gehiago, Sara Gandara uste dut hitza eskatzen ari dela, hondartzaldetik, aurrera Sara. Momentuz ez dago protagonistarik, Mikel. Gerturatu egin da Jon Salsamendi, baina Zodiakean junda trainerua dagoen tokira, eta uste dut laster itzuliko dela, eta berarekin bi hitz egiteko aukera izango dugu, hitza eskatuko dizut. Ederki, hemen saiatuko gara beste elkarrizketatxoren bat egiten, bien bitartean Ibon Gaztañazpi, oinak lurrean, Orioko ordezkariak. Bai, eta hala komeni bakarrik ez, hemen aurkari eta kontrario asko dago. Hemen guztiek hartu dituzte, bueno, zuzendaritza guztiek, arraunlari guztiek, kolpeak ere bai, eta ikasgaia da, banderak ospatu behar direla, irabazi ondoren, eta alde horretatik Iñaki Erostegi, beti bezain zuhur, nire ustez ondo, eta orain ikusten ari garen iruditan, nahikoa ikusten ari gara, normalean, larun batean bukatu ostean, igandean ariko diren kuadrilek entrenamentutsua egiten dute, eta orain, kamarak hori erakutsi digu bihar Oriok atera dezakeen trainerua. Ederki, eta gurekin Artetxe jauna, Santurtziaren presidentea, Arratsaldeon Julio. Arratsaldeon bai. Posik, ez da? Ontzia badabil, gaur ere oso lehiakor. Bai, ibile gara. 3. eta batez ere 4. luzean nolabait konpondu ditugu gauzak, bizirik diragu biharko, eta, ia bihar zer gertatzen den. Baldintzak ez dira bezain onak egongo, baina, a ber zer gertatzen den. Santurtzi hor da, bandera bat irabazita, seguruenik herriari eman dio izugarrizko posa, baina kuadrilarentzat ere indarra, auspotuta, sendotuta, lasaiago entrenatzailearentzat ere bai, uste dut,
beste santurtzi bat azaldu daitekela orain presio pixka bat kenduta, aukerak ikusten dituzunean zeure buruari jartzen diozu erantzukizuna, hori izan daiteke orain behar bada zaindu beharrekoa, ez? Egoera zein da mutilen artean? Hori da, pasaten igandekoa izan zen izugarria, herrian bizitakoa izan zen, unkigarria benetan, eta mutilak indartsuak daude, animoz beteta, eta inorri beldurrik ez, eta animo guztiarekin. Oso ondo, basegi horrela, gozatu, eta indarrak hartu beharko. Bai, eskerrik asko, bai. Julio Artetxe jaunaren azalpenak, Ibon Gaztañazpi, benetan posik dira santurtziarrak, eta ez da gutxiagorako, kokatu egin direlako nahi zuten tokian, orezko txandan, ez da? Izango ez dira eta zelkapen nagusian, Hondarribiarekin batera, hortxe berdinduta, puntutan lehen ere ipatu dugu, Soterak azkeneko urtetan Iker Zabalaren gidaritzapean egindako lana, eta lehen aztertu dugu, Orioren amairukoa, eta ordezkoen aurkian geratu diren arraunlari sorta eta bar, eta esan dezagun, biharko aldaketak egingo ditu, noski, eta hor, pasaren astean, arraun egin zuten, Moises González, Javi Polo, Efren Sánchez, Markel Elortza bera ere, zierbenan, zerarekin, zutzunekin, maila goren arituako mutila da, Sorin Silvio, alegia baduela, aukera. Ederki, Oriotarrak hementxe, lasai, eta bien bitartean berehala protagonistaren bat izango dugu hor Hondartza aldean, Sara Gandara lankidearen inguruan. Urruti ikusten ditut, baina antzematen ditut. Aurrera, Sara. Jon Salsamendirekin, hau hemen Hondartzan, etorri da, zorionak. Eskerrik asko. Banderarik gaur ez dago jokoan, baina bostetik 3 irabazi, asko da, ez? Bai, ikaragarri, asko baino gehiago. Oso kontentu nago, eta talde guztiare oso kontentu gaude. Bat irazi duelako nola ez. Baina gaina, iruditzen zaigu, lehengo asteburun emaitza osonak lortu bagenitun ere, hobetzeko gauza batzuk bat zeudela, astean zehar hortan ibili gea, eta gaur mutilak erakutsi diate, hoendikane ikasteko eta hobetzeko prest daudela. Eta gaina, aldaketa txiki batzuk ere ditugu, bigarren untzitikan lehengo asteburun debut bat izan zen, gaur beste debutari bat ere izan da. Hori dana sartzezu kaserola baten, eta hemen irabazi ingo deula, 19-28 da esan, oso posikioteko motiua. Banderik ez dakau, baina 5 estropetatik ni behintzat kontentunak gaur. Bandera ez dago jokoan, bihar izango da hori, 2 jardunaldietako denborak batuta, biharko plana zein da, Jon? Biharko plana da, atzo honea etortzeako Inazion plana mantentzia. 18 arrolari etorri geha, inorre minik hartzez pau bintzat bihar bostaldaketa izango ja, eta gure lanaite etorri geha, ze pentsatzen dugu gure lanain da, aurkariri nahiko zaila jartzen joula banderak irabaztia. Piskat bideo horri helduz, saiatuko geha bihar gure honena ematen, naiz eta jakin, bihar beste pelikula bat izango dela, benetako final bat izango da, girua iruditzen zaita iziakin da bihar gehiago txartuta gortuko ala, gu gure lana, plana Inazion, eta ez aldatuko Galizitik aldein arte. Sailkapen nagusian aldea haunditzen, jada 9 puntu. Bai, baina, ez dut nahi izan enbustero bat esaten bezala, baina benetan, ez dut bat ere behiratzen matematika horiei, eta estropatik estropako joera hori hobetu naia, eta hori disfrutatzen saiatze horrek mantentzei gu ondo. Eta gu bentsat ez geha, beste matematiketan sartuko, naiz eta onartu, kompetizio modelo hau, liga izanik, astelenero puntuak eta behiratzen diala, eta gauz horiek, baina benetan, galetzen behar zemat bentaja dekau noen, ez dakit. Eta nik uste, holaxe segi behar deula, eta hurrengo hien baitzengo dugu beste zerbaitetaz. Gozatu, zorionak. Eskerrik asko. Zenbakia baztertuta, Salsamendi, ez duela horrelako
arretaz aztertu nahi oraindik zelkapena, baina lehen esan duguna, puntu ederrak badira zelkapenean, bigarrenari, momentu hontan, 49, Santurtzik eta Hondarribiak 9 gehiago Oriok, badira puntuak, horrelako erregulartasuna erakutsi duen kuadrilarentzat. Ibon, Orio aurrena edo bigarren izan da 5 estropadetan. Hori da, hori lehenbiziko irakurketa, lider, sendo ez, oso sendo bat ikusten ari garela, utxe egiten ez duena, eta gainera, gutxi pentsatzen genuen, Jon Salsamendik, errotazioak egiteko, eta onbeste aukera izango zuen, biharko esan ditu, 5 aldaketa ere egin ditzakela. Hori batetik, bestetik, 5. estropan gaude, zelkapena ere badoa, eta txingurria bezala pixkanaka zuloa egiten, eta dagoeneko Oriok gauza bat irabazi du. Sinesgarritasunaz gain, egunen batean, akatsa hondiren bat egiteko, tarte hori, eta alde horretatik esan, goiko zera hori begira, Orio oso azkar dabilela, eta gero Arraun elkartea ere, zuzendaritza honek badakigu, asko sufritutakoa da, eta orain, ari da jasotzen, ez dakigu zenbat bandera etorriko diren urtearen bukaren eta bar, baina usta ari da jasotzen gaur neskak ere hor, B mailan, B mailan ere hortxe, zoriontzeko modukoa zalantzarek. Bueno, Sara Gandara, azken protagonista bat elkarrizketatzeko aukera hausi izan daiteke pres baldin bazara. Jode, momentu honetan Mikel Hondartzan Hondarribitarren zai gaude, eta ez dakit, lehorreratuko diren laster, hortxe dabiltza entrenatzailearekin berriketan, eta saiatuko gara, eurekin pare bat hitz egiten. Ederki, bien bitartean, Ibon, bekaldea ere aztertu beharko dugu, bekaldean gauzak bero-bero dira eta gaur sufrimendua arraunlarien aurpegitan ikusi dugu, eta Sanperok eutsi dio eta euste horrek asko balio du, hor puntuak oso garesti daudelako, ez? Hori da, esan dezan ari gara, Astillero, Lekitxarra, San Pedro, ia nahi den ordenean, asteburu batean batek gaur sortzizate baterako Astillero handi bat edo oso bat ikusi genuen, Astillerok ematen du errekuperatzeko bide bat edo egin dezakela, ez dela lehenbiziko... Ez dagoela ondoratuta. Ez da, lehenbiziko astebukarako Astillero ez dela, San Pedro ere hor, Lekitxarra azkeneko estropadan behar bada ahultxeago, nik uste dut hemen kontua dela eta azpimarragarriena, udara ikeragarri luzea egingo zaila, hirurei. Estropadak bezain luze eta hor batetik fisikoa bai, baina bestetik arlo psikologikoa eta emozionala gaur egunean badakigu zenbat lantzen den, hori funtsezkoa izango dela, abek hasi duten gerra hau, oraindikan oso luze joango delako. Bueno, biharkoari begira, eta Sarak hitza eskatzen digun bitartean, azken balorazio bat gure aldetik. Ibon, Haizea eta haizea. Guztiek datua begiratzen dituzte, gu bezala, zaleek bezala, eta keska badago eta handia. Bihar azken txandan, horrezko txandan izan daiteken haizea kontuan hartuta. Hori da, batez ere banderako lehia horri begira, Euskotren Ligan 5 segundo, Euskolabel Ligan 4 segundo, bi lehenbizikoen artean, eta zer gertatuko den? Iragarpenaren arabera, haizeak goizak aurrera egin ahala indarra hartuko du, eta hor, bi gauza azpimarratuko nituzke, batetik, haizearen ekarrioaldi hori noiz etortzen den, txanden artean diferentziarik sortzen duen, eta gero, haizea ateratzen duenean, txanda berean joan da ere, kaleen artean diferentziak areagotu egiten direla. Eta, hau, horribili garenok, begira edo barrutik, badakigu, 4 segundo utxaren urrena, eta 10 segundo ere, badaezpa ere aldeko, hori zalantzari gabe, baina, kontuz, eta hori adierazpenetan iruditzen zait, guztiek nabarmenduko dutela. Bueno, hori bihar ikusiko dugu, goizeko 11:30 bat egingo dugu zuekin, eta estropada emakumera 20 gutxiagotan hasiko da. Emakume lehiari begira argi dago, Orio eta Donostia Arraun Lagunaken artean izango dugula, burruka, Orio aurretik da, baina, Ibon Castañazpi, Donostiako emakume hauek, Arraun Lagunakekoak, ematen du Donostiarra eta Hondarribi baino koska bat gorago daudela, eta hori, eta ematen du poparian eta lan pixkat emateko moduan baietz, ez? Izango direla aurkariak. Bai, nik lan pixka bat baino gehiago, esango nuke, esate baterako gaur sortzi berriro ere, Santanderreko estropadan, 7 segundoko aldearekin irabazi zuen Oriok, estropadaren moren bi alderritatik joan da, eta orduan esan genuen. Badirudi, Orio, Donostia Arraun Lagunakekin alderatuta,
koska bat gaineti dagoela. Lekeition erakutsi zuen, itsasoan orduan azkarrago izan zela, eta gaur nik Orio gainetik jotzen dut, datuek eta aurre denboraldiak eta udaberriak eta hori erakusten digute, baina koska batez, nik koskardi bat jarriko nuke, gaur ere ikusi da, Orio azkarrago atera da, prankaz ongi, luze joan da, baina barrura, uneka, Arraun Lagunakek denbora errekuperatu diola, eta zenbaki horietan 5 segundo estropada batean bada, baina ez da, oso somalia, antzeko Orio gainetik, baina besteak Xanti Zaoletak nahi baino gertuago, segurazki. Hauxe da. Bueno, Sara Gandara, azken elkarrizketa, azken protagonista, edo azken agurra, aurrera. Gorka Aranberri, harrapatu dut hemen lehorreratzen, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Esandakoak gaur ez dago banderarik, bale, baina denborarik onena markatzea beti da ona, ez? Bai, azkenen beste estropa bat bezala puntu igual saltze ditu estropa honetan eta horren bila etorri gea, bandera eta zaztu, gaurko estropa gure lan aitea etorri gea, aurreko asteburun ingen ditun akatz txiki horiek soluzionatzeko asmotan eta nik uste estropa oso kompleto bat indeula eta alderdi hortatik oso guztua. Nola bizi izan duzu zeuek barrutik? Estropa gorra, azkenen pista nik uste geota liso jartzen jundala, izia beraka etorri da eta nik uste bezala gehatua markagiroako pista gehatua eta alaxe izan da, estropa azkarra, gogorra, aurkarik azkarri biltze dianak eta tope ataberrekoa eta alaxe indeu, lan borobil bat nik uste, bukaera luze xamarra intzaigu, santurtzi sartu zaigu, baina nervioso ezgea jarri, gure lan nahi indeu eta irabazteko balio izan du. Eta bihar? Bihar beste bat, beste 12 puntu saltze dira eta horren bila etorriko gea. Eta 12 lortzen baitegu, bandera seguro izango dugu. Eta espalima da, 5 segunduko kotxe hori dakau eta horrei utzi. Gozatu zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Erkiba, hause izan da dena gure aldetik, eta lehen jardunaldiak emandako hause, nagusitasuna horiok, bai emakumetan eta baita gizonezkoetan ere. Bihar goizeko 11:00 hemen izango gara, zuzenean, estropada zuei eskaintzeko. Ea, haitzeak denek espero duten indarraldi hori ekartzen duen horrezko txandarako, batipat gizonen lehiari begira ibon. Ikusiko dugu, Mikel, bihar arte. Eskerrik asko guztioi, jaun Andreok, agur bero bat Galiziatik eta gora traineru estropadak.